Epa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ongi etorri Dodor Warhammer hiru honetara, ongi etorri Throne of the Guy honetara, eta gazi honetan erosi du dan bigarren DLC horren Imperioaren fakzioan datozen gauza berriak ekartzera natorkizue. Gazi honetan nul, aurrekoan kutsin dizuen ipotzen gauzatxo berriak, eta orain gazi honetan nulm eta bere heroi legendarioa izenduanen daukazue Esfelbon Draken, astia dela eta penetrazio indarra duena erabiltzen du nola asti batekin errazagoa saldu ezak. Heriotz magia erabiltzen duena. Eta beno, eskuz esku nahiko ondo defendatzen da astia izateko. Liderazgo erahirurogeita emeretzi, armindarra ronda berrogei. Horretaz aparte... Sega azal zuria. Habilitate basioa, potentziatzioa sustatzen duena. Magiaren habilitatea euneko 0-tik euneko 60 eta resistentzia magiari euneko 100. Eta efektuaren intentsitate handiagotzen da etsaiak eta aliatuak gertutik magiara erabiltzen duenean. Horretaz aparte joan daiteke zaldi baten gainean edo dragoi karminaren eta hemen indar gehiago dauka eta denet erakusteko harriko du dragoi karmina. Horretaz aparte hemen dauzkagu unitate bereziak. Gustut bere armadan mesedeagorak izango litzakenak, kasu honetan amatista lur itxasontziak orazatua, penetrazio indarra, mugimenduan tiro egin dezake, armadura 80, liderazgoa 100, abiadura 55, eskuz esku 24 eta min magiko egiten du. Defentsa 18, arma indarra 180, penetrazioa eta infanteren kontra bonifikazioan dela 81, bonifikazio karga 80, munizioa 50 eta magikoa da, 340 distantzia eta proiektil arma 304. Gero hemen daukagu eroe legendario bat, Theodor Brukerak korazatua eta duelista da, eta esango nuke dela heroi bakarra ibili daitekeela semigrifo batean Bredoniako Lowen Lencower moduan. Armadura 100, liderazgoa 80, abiadura 35, eskuz esku 60, defentsa 50, arma indarra 345 eta bonifikazio karga 40. Gero hemen zer dauka Titanen hiltzailea, defentsa eskuz eskuken 24 eta abiadura 145 gutxiago.
Gero ekaitzaren lantza, susko erasoak, min basiko armekin euneko 75 gehiago, arma perforazioekin euneko 75 gehiago, eta bonifikazio karra euneko 40 gehiago. Gero gezurtien galera, eskuz esku gehi 40 puntu eta defentsa 24 puntu. Zauriak. Min maxikoa euneko 20 gutxiago, penetrazio indar euneko 20 gutxiago eta biadura euneko 10 baino gutxiago. Borrokelari beldurgarria liderazgoa kenlau 25 metroetan eta inguran dauden etsai guztiei. Infernuko esuaren amuletoa, mina segunduro 10, euneko 100 penetrazioa eta magia 6 segundutan sortzitan. Min magiko normala egiten du, derrizkoa eta unitate baten kontra ona. Eta jarriko dugu noski bere hipogrifoan. Gero hau izango izateke Baltasar Gelden eskola metalaren jakituria duten astia. Asti bat da, ez da oso ona borrokan eta habilitateak. Esplesioa, min magiko eta suskoa, armaduren kontra ona da, perforazio indar handia, distantzia laburretan oso ondo. Eta ikusi behar da etxaia. Destrukzio erretzaia, min magikoa, impactu normala, eta barau Baltasar Gelt moduan. Hemen, amatista burdin. Taldeak unitate hibridoa, akorazatua, proiektil perforanteak eta eskuz eskunek ondo mugitzen da. Bere munizioa magikoa da, 155 eta proiektil indarra 30. Eta beldurra sortzen du. Eta potentziazioa, persizioa gehi 40 eta errekarga biadura gehi 10. Hotz laneko rifle luzeak, Herginen Jaeger Hapsak, akorazatua eta eskutularia, armadura 85 zilarrezkoa, beraz hori ez. 260 heltzen da, nahiko urrun heltzen dira riflusuak direlako. Penetrazio indarraz gain, eskutuak lortzeko aukerak 24. Beraz, min asko egin dezake unitatea. Zalditeri unitate berria. Arroza beltzaren zaldunak, armadura 120 eta kobrezko eskutorekin, liderazgo 75, abiadura 78, eskuz esku 26, defentsa 30, arma indarra 40 eta infanteriaren kontra ona eta unifikazio karga 34. Amatista batidoreak, infanterien kontra ona, eskuz esku nahiko ongo, vanguardian jarri daitezka, hau da ohikoa jarri ditzakezun zonalde baina aurrerago eta mugitzen denean tiro egin dezake, armadura 110, liderazgo 35, abiadura 84, eskuz esku 26, 30, min magikoa sartzen du eta 1 metrotara. Beraz, hauekin joan batzara erasotzen atera joaten. Erasotzen eta beldurra sortzen du. Hau da, Hermstone unitate berdina, bortizeak dituzten unitateak, proiektil perforanteak, infanteria kontra eta nahiko urruti heltzen da, min magikoa sartzen du. 480. Hemen ja unitate normalak.
akorazatua, perforazioa duten proiektilaz, beraz, kausaren kontra oso ongi etor daitekeen unitateak dira. Armadura 60, liderazgoa 75, 30 munizio, onda 45, eta penetrazioa. Nuneko rifle... Jotlaneko rifle... luzeak, hauen berdina, baina gauzatxo gutxagorekin. Eta Grundelen lantzariak eskudatuta, unitate handien kontra ona, eta tanke bat da eurei kargatzen badiete. Armadura 30, liderazgoa 70, Jesus esku 27 konpentsatzen du defentsan, handien kontra bonifikazioa, erresistentzia fisikoa 1,5 gehiago, 35 metrotan, unitatei eragiten die, eta baldin eta artilleria edo guda makina baten ondoan baldin badago. Eta gero beste alde batetik imperioaren ingenieria maizua balistikan aditua min asko sartzen du, armadura 50, liderazgo 75, defentsa 32, eskusesko 34, armindarra ronda 40, bonifikazio karga 5, munizio 35, onda 5, distantzia, proiektil indarra 255. Gero hemen munizioa berreskuratzeko. Hau mai jokoan oso ondo zegoen, baldin eta ondo ateratzen zen. Distantzia mina 100 puntu, penetrazioan 160, esplosio mina 50, 160 armadurak zuntzitzeko, eta 15 proiektil 200 metrotara, 15 segundura egiten ditu, eta izan behar da 140 segundu. Eta unitate baten kontra oso ona da. Erako marabila. Armamentu eta dotazioa betuak, orasatua, indar perforantea mugitzen denan tiro egiten du. Armadura 80, liderazgoa 100, arma indar 91, 250 distantzia, munizio 40, nahi kondo dagoela, proiektil indarra. Potentzia maksima, Grugniren espirituaren moduan, abiadure eta hori harrapatzen duela, beraz norbait ez ustean harrapatu izateko. Eta txandaren abiadura 130 gutxiagotzen da. A ver, ea onde lortu behar dut. Itxasontzia berable daiteke bombak kaze baten moduan, minero 32, uneko perforazio eta magikoa, segundu bat, 10 metro. Vale. Vaporezko tankea salba kainoiarekin. Beste tanke mota bat, akorazatua, penetrazio indarra belduar sartzen du eta ez du iesik egingo. Armadura 160 eta kobrezkoa, liderazkoa 100. Abiadura 45, esku 36, defentsa 20, arma indarra 225, infanterien konta eta penetrazioa, bonifikazio karga 80, minuzioa 40, 250 distantzian, proiektil indarra esperon eta 5. Vale. Vale, honek ezen nahi du
tanke hau zuzenean tiro egiten badio blokeatzen dituela tiro guztiak. Alde batetik tiro egiten badiote 150. Eta atxetik bada 110. Etxan litzateke hau Alemanako tiger baten moduan. Oso ondo. Zer ez dut hortik. Esango nuke ez. Eta ingenieroa bestearen berdino gauza gutxiago. Itxaron. Epa, hau oso epiko izan daitekelako. Igo daiteke saldi baten gainean, montura benkanikoan edo tanke vaporaren gainean. Hemen. Eta hau, antzeko gauza gutxiago. Bueno, diskare merkuria ezberdina da, susko mina, distantzian 300 puntu min, uneko dei penetrazioa, sua eta magia. Vampiren kontra oso ondo daiteke. Edo bezildakoen kontra, min esplosiba 75, uneko 76, eskutuak zuntzitzeko. 150 metro, unitate askoren kontra ona. Eta jarrieko dugu hau. Eta horrengoa zen unitatea gertuagotik ikustera. Hipogrifo han jarri dugu, ezta? Hipogrifoa edo semigrifoa. Horren ez nago ziur. Ai. Sailkatuko ditugu taldeka bestela buruak estan dengo dugu. Oye, hor, salditeria hor. Itxasontzia hor, salditeria ere hemen. Wizard of Gold! Champion of the Countess! Vale, semigrifoa. Eta ez pelemen. Kaso honetan hasiko gara kainon salba duen tankea. Ez que bida zer gauza polita. Eta bida zelako gauza polita. Eta hor goian gainera gidari bat. Begira. A ver. Calfranch Numle Porrota, eta Espel Bondraken. A ver. Hau da, steampunk totala, Hemen dago ingenieria, hemen steampunk zaldiarekin, hau edozin momentutan estanda egin duela, iruditzen zait, ere super polita. Eta hau da, Kriston bizarrada. Eta Kriston bizarrada delako itxasontzi bat lurretik ibili ardena, herberetako errantea moduan, esan daiteke hau oso polita dela gainera. Eta hor bere damarekin eta dena. Ikaragarri. Eta gero hau. Mesedez, vaporezko tanke bat eta hor bere generalarekin. Ezin da hitzek eta saldu,
Zaten den moduan segulako bizarra da. Horretaz aparte, hor bat direz dagoela zer. Vale. Hemen, batidore berriak. Bueno, beltza eta horia da nunen koloreak, kaso honetan ingeniariena. Oso politak, a ver hemen. A ver. Pasada bat, oza, kasko hau da, pasada, eta armadura guztia. Wow. Hau Portlandeko egitzango litzatezke. Frankotiradoreak. Era apuntatzen duenean hor, kagata. Hemen lantzari horiek. Nulmenko kolore egin. Bete esan dut. Honekin basoaz eta konfederatzen bazara talabek lan egin, izango beharko litzateke hor errekrutatzen dituzun unitateak izateak talabek laneko koloreekin imperioa horrela funtzionatzen duela hemen Spellboldraken bere dragoitzoarekin. Izate Skal Frances aparte bera dragoi bat eraltzen duen pertsonakarrak imperioan. Ni jarri aldi oso batzean semigrifo armada bat eramaten eta izan daiteke ere oso epikoa. Osea, ipotxa gustatu zaizkit imperio ere. Eta gero hau dago gauza da imperioaren kodexean asti hauek direla Colegio Dorado eta hemen da Colegio de Oro. Orduan asko gustatu zait hau topatzea, gero hau bateria dituztela sor purpura, tiro luzek unitate gehiago, eta hemen beste bizarra da. Eta orain gauza da Bretoniakoen gana helduko baden zerbait. Ikuste arren soilik. Let the slaughter begin, and Hauek the hasten winds direnean of tiroak change botatzen. blow. Every drop of blood will only augment my power. Botatzen dut zuziriak. Eta orain efektua. Eta orain, begira, nolako zuntzipena egin dezaketen. Gainera hori da magia. Bueno, askorik ere ez dut egin. Baina magia ikustearren eta bat. Bueno, supetzen bizpanteren kontra nahiko ondo ibiliko dira. Beno lagunok, hau izan badena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago. Agur!